aste honetan talde txikitxo bat. Ezin zengonetan batu, baina potentie, txikizinarren potentie, invitau barritia guzti. Eta astiro, a ber, joan zetxizi ezuek banan zeuen izenak esanez eta presentetan, a ber, nortzu gauzamen. Nor gure basi, ez dakit pizkate geldiu zaitanok erbekide. Bueno, ba, ni hasiko naz. Venga, dale caña, hemos jo. Ni Asier naz eta Leixiar irratiko teknikari famatu, Teknikari eta esatari. Eta esatari. Bueno. Esatari, bai. Ja, titulo asko egozuz, sueldo doble eskatu bikozu, Asier. Bai, eta bueno, gaur gatoz persona bat barri bategaz, da ber, bera Kolaboratzaile barri bat. Persona la personai. Personai, be bai. Eta nor da bera? Personai da. Nor zara zu? Aupa. Hola, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta nor zara zu? Presenta zein pizkat, tío. Jon, bueno. Jon. AKA Rekal. Duran Aldozorako Rekal. Rekal. Jon ja, bueno. Jon Rekal. Jon Rekal. Famaue. Fama. Duran aldien be. Izortan bestimaue. Estimaue, bai. Claro que bai. Zema trago zerbietu zuzkutu horre. Izorren gentieri, Eta, bueno, ja gara izan aldatzeko barrie irratia gaitik. Hori da, ezta? Barri, oin irratire, esatari moduen, zure nobedadiekin. Ez dugu esango zer ekarriko zuen. Bai, hori da, txiko. Gero sorpresa moduen, ingusteko zer da, ezta? Da zelan, bermen estudio barruen, gugaz. Bueno, lasai, momentuz, hau ezabaltzeko gogitxi. Gogitxe? Segure pasau nahi, lehen gunin. A ber, hemen baten bate, garabardo bate oso zerkarri honi, hau soltura pizkata hartu deizen. Eta ber, zein da urrengo zein da? Zirkulo ezarratzeko, ni faltanaz, Asier, naz nibe bai. Opa, Asier. Bueno, hemen, beste bariku bat. Beste hostia. Gaur esan dozu moduen talde txikitxuen gauz, dana gizonezkoe danak, emakumezkoek. Baina etorriko die, eukingo euren aportazio txue. Ez dakit geure entzuliek entzungo da ben, hemen gaztetxi zabaldu barri dau, eta ja momentu hasi da, eta gaur deku, zelan da? Ambientillo. Ambientilloeko, oinaztu inate esan, deko izena euren, batera jotzeko, parkatu beste batera jotzeko inaugura presentazioa deke gaur. Abeitu. Eta, bueno, horregatik falta egoz maitan eta irati, baina, bueno, euren barri ukingo gu pentsa dandotez, ba? Bai, sozer bada bor, ez da gutan aurreratuko, ez? Hori gentie urbilua etxela, geratu etxela geugaz be bai. Hoixe. Baina jak esan dozun, pasan hastien, gaztetxen ino garazinu izen zan. Eta nik esan bihot, personalmente, urbilu ginen ona, eta konturatu ginen gazteritxe gogor datorrela. Benetan begogor, sekuleko plazakadia, aspaldi ikusi estan imagen bat ikusi alizen gendun, ganera musikiaz, ambiente txueuen hemen. Hoixe. Ganera San Miguel useine, zeinu nigerri pizkat. Nigerri gendun, bai. Asko. Gogo hori, ez? Pizkate jaizetako ambiente hori, hemen bizizan. Gogo gehiago ambiente baino, osea, ez dakit. Bai, ambiente bauen, baina ondino handize da, eta... Plazi handize zan, Gogo gehiago igual ambiente baino. Oindala bi urte esango zendun, que mierda. Hori da. Ez da binor. Bueno, es que mierda, ves, es ambiente bau, baina... Claro, es beren, San Migueletan azten da abaniku asko zabaltzen da, ez? Urterik estekon pertsonatik infinito urterainoko abaniku zabaltzen da. Justo egun horretan gaztetxien zabaleri izen zen, eta orduen zangongo jente gazti etorri zala, esain umie eta esain zarra. Guia ize langi joten ibili ginen bate matzuk. Gau zarra gope agertu ziren. Bai, eta eskerrak. Eta eskerrak. Bai, agertu ziren ja... En tierra de nadie, no? Lasaitzen edo, hostias. Nunko katu. Eskerrak etorri zarien. Bai, hor medizan bastante goitzen ibili ginen, baina, bueno, ambiente politxeuen, ni bintzet ondo pasona ben. Bai, hori da. Bizkat, arpeiko ape bai izen zan, Zene, jode, tío, zurtiek aurrera du ez, tío. Bueno, baina ni nintzen aparte sentidu, bez? Hori inundik inora, bez? Gube giro horren parte izen ginen eta ondo etorrizek, beste danen moduen. Ondo paseu genuen. Eta beste barritxu bat bebaik hemen komentetako, jakin deizuen entzule, Leixiar irratiko talde badeko gu, egunean behin lehiaketan. Eta eurek informa oskuenetik, uste gu, datorren astelenien irailako 27, hasiko dala barri dobe egunean behin, lehenengo denboraldi barriz, Aipa. Bai, hortan hasiko da. Udie pasau da, bueno, udie oin hilabete pasau zan, ero? Bueno, ez baino utan gauz. Oinakau da. Bai, ontzu, ez? Atzo, ez dakit. Ni urtaruen barri naz. Ez dakit segundan bizinaz enbez, orduen. Atzo izen zan, solsticio de... Equinoccio, hori da. Equinoccio de verano. Equinoccio de verano. Benetan, Osa, atzo izen zan, 12 ordu gaba, 12 egune... bai. Antza, bai. Ez da bai da honek izen dien normalien pixkat, jenten eusizien ez da bai dak, eta Jesus Maria eta Jose ati ezabaldu da golpera, beste invitau bat etorri zako. Ondo,
hemen maiz ezabatzen hasi da. Aupa, oier gure oier etorri da hemen. Itxaron, entreke jarri mikrofonu martxan ipinita hori, pizka tardauko da, baina hemen dau gure oier, botonenak eta faio gina, Martxan nekozu. Hola, Arratsaldeon. Aupa, oier, zer moduz, ongi etorri gure estudioa barrido, Bai, aspaldiko. Bai, aspaldiko. Zue ezin etorri pasan azte? Esan etorri. Zupe ezin izen dezun nire moduen, da... Bierrien, bakizu. Nigaz batera eton dezana, bakizu noz etorri zupe. Ba, bueno, no gaz bestela. Esaten ibegaren moduen, bori, egunean behin datorren astelenin hasiko da martxan, eta... Bakizue, zuek parte hartu eta astero, jungo gara jarripen batetzen egunean behin lehiaketirik, gure taldien bintzat. Ia nordien lehengo, nordien azkenengo, zein doien erditzen. Iruditzen jakune komentoko egu. Bai. Eta bakizue, hile berezi badala, eta ondo esan duzu moden, udia amaitu da. Eta udazken aurbeluaku, eta izorretan udazken kulturala martxan jarri da, bakizue... Tamales pandemia txarriz jaudala eta, jaizek ezin diela bere normaltasun osuen ospatu, eta hori dela eta, udazken kulturala martxan ipintxe erabaki dabe. Eta jakingo zuen moduen, egitarau zabal bat organizatu dabe hemen jai batzordiek, eta izorretako beste eragile batzuk, ez da guztanen itxinak izango, merezi besta beta. Bai, naizte jaizek ez dien jai useine deko horrek, egitarau horrek apurtxo bat, ez ba? Bai, useine bai, baina bakizu hemen neurrizek beten bidie, behintzet... Baina, jai gogo horrek apur bat kentzeko, balzio gozko. Hori da, bakizu, egunez eta terrazetan eta, ez dauela COVID-ik, gero hortik aurrerakoek horregoten diara zuek politikarizek dinuenetik. Baina, aldan bitartien eta neurrizek beteta, gozau daigun. Eta horretako, aukeri egongo da, eta pizkat igual egitarau komentako go, eta iraiako eta oslarun bata, bizar bertan hasiko da udazken kultura lau, eta amaiketatik ordu bitarrizetara emakume sortzailien asoka egongo da plazan bertan. Gero, zazpitxerdietan, puro relajo askondo karpan, puro relajo gure mariatxik eta ai, andele. Hori da, gero sortziretan, izarretako lore, Joseba Sarrionandiaren, gau ilunekoak, liburuan oinarritako umientzako antzerkiz egongo da, lauretatik aurrera, familian, lau urtetik aurrera parkatu, familian gozatzeko modoko antzerkitxo bat. Gero, domekan, iraiako 27, beratzi, 27 esparkatu, Josus, Maria eta Jose, zelan nabilen ni, iraiako 26, igandien, beratzi txerrietan, mugarri jurreta ibilbide hongo dala saldaik antolatute, eta beratzietetik aurrera, plazan argitu, eta aukeri hongo da izorretako munarrizek eta izorretako parajik ezagutzeko. Abitu, paraje. Torri, plan politxe, pixkate deportapur batein, larun bateko estezo horrek gaztetako. Laixi horrela jutuko kera hongo da. Ez dakigu, laixiarren munarreri badago edo ez, hori saldaiko eri galdetu, hori ez da laixia erratikoen eskuen. Entzun dedeketen agaitik, Abadino, Garai, eta beste herri baten bataz berri segaz egiten mugi aztertuko da, onguen. Orduen, pizkat hori musika eta zornotzen guruen da laixiar, orduen lonantza estoi ez. Ez dakit, baina... Pena bat, segizen laixiar gure lehenengoko egoitza, hanin lehenengo saioek, itzela da laixiar zelai, handako gure maize, gure iturrize, paraje politik benetan, zeinoinez bizikletan, zein helikopteroz enguruzun moduen jueteko. Egun pasa, aste pasa, guruzun eiteko paraje bikaine, baina guk egitara hori aurra zeiduko zegu, ez? Bestela hemen 8 ordu gongo gara. Domekan bertan, iraiako 26, arratzaldeko serietan, amak kontzertu gongo da. Gero, iraiako 28 aste artea, ez jaien barruen, San Miguel Bespera izango zan egun horretan, Seiterdietan, izorretako dantzariak, zelan ez, izorretako dantzari barik, izorretako ez jaiak, ezin ez jaiak izango, kasu honetan udazken kulturala izango zan, eta bertan egongo die, txistula ditia guzti, gure dantzarizek, hemen jenti barreka ikusten dut, ez dakiz egatik, baina bueno. Eta dantzarizen ondoren 8 kontzertu egongo da, txalainak taldien eskutik. Gero, iraiako eta beratzi, ez San Miguelak izango zan... Ez San Miguel eguna. Ez San Miguel eguna. San Miguel egune bada, berez? Berez bai. Ez jai San Miguel eguna. Elixiek inposatu da moduen, San Miguel egune da, iraiako eta beratzi mundu guztitzen, zeibuen tol mundo, San Miguel. Emozion tol mundo. Iragarki hori. Eta amagit jarrizetan, dantzarizek egongo die, zelan ez, dantzari barik San Miguel jairik esan egongo, eta ez jairik, bez? Orduen horrengo dira dantzarizek.
Eta gero arratzaldien, bostetan, udako zirkua familia osuentzako, zuzendutako ikuskizune, eta hoixe. Eta datorren astieri bukari emonez, guk beste irratxio bat ekingo gu, baina irratxai hori baino lehen hau, zazpiretan, antzerkiz egongo da askondon, Miss Spain ikuskizune da tamales gazteleraz, baina bueno, bintzat ikuskizun bat egongo da publiko zuentzako, eta euskaraz, ez dakizen gitxi horrentzako. Erderaz jakin bihar. Jakinen bihar, batzuk ez dugu haitzen, baina bueno, haitzen da binentzako bintzat, horre egongo da, ez noi izena barri esaten. Eta sortziretan, egongo die bertzolarizek, Maialen Lujanbio, Ametsar Zaiuz, Gorka Pagonabarraga, Erika Lagona, Eta pura gazama A ver, barri dozengo... Gorka bakarrik. A ver, Barri dozen merezi daukartel itzela Only dago. one. Es que nervios se piñen así, nasuekaz. Joder, eso sí, ni begire, itxi, tranquilo, hostia. Hande, ronezkero jute homiko zinen. Bai, baina, bueno... Baina ez dau. Nik eukindote... Baskaritxu bat eta luzetu indazuntu eta hemen hau lanak erdi Mingaina trabandeko. Ez, mine ez da guazitxe. Ez mine dantzari ekarri dau. Baina bueno, urriak bat, egun berezitxe, bertako batentzako. Bai. Eta ospatu gogu, bida moduen ganera. Eta arratzaleko sortzietan bertso saio egongo da Maialen Lujanbio, Ametsar Zaiuz, Gorka Pagonabarraga, Erika Lagoma, Jon Euria eta Jon Maiagaz, eta ganera gai jartzaile Maite Berriozabal, jai batzordik antolateko bertso saio bikaina egingo zu, Ojo, jartzaiaz, Ojo. Begitxo, begitxo. Begitxo. Begi handi, begi urdin, begi marroi. Da pegilora. Zelako bukle txarrin sartu garen. Bai. Eta bueno, hau izen da... Bueno, eta domekan zer dau? Zan, domekan zer da, domekan esan dut. Domekan igandien dauela, mugarriz bilbidie eta ama kontzertu arratzaldien, bale? Urrengo asteburuko, urrengo saioa. Urrengo saioa salduko gu. Fresko egon daite. ¿Por qué no te callas? Hori da. Eta bueno, hau izenak gure sarreratxu, pizkat musika pizkat entzungo gu, gube girotuko gara apur bat, aurretik igual geure informatibo entzun biko. Egize da, egunien jarriko gara, egunien egunekue, zer gertatu dan, zer estan gertatu. Bai, noski. Hori da, eta egunekue jakiteko, zer dan gure informatibo aktualizatuena, hemen gure eskutik, Rirro albizte gure. Ojo, entra ella, Abadetxeko gaztetxearen inaugurazioan, garagardo botellinak zabaltzen munduko errekorra lortu dute. Marka gaueko 9:00 10:00 jaso zan, eta guztire 7.826 txapa zabaldu zituzten tarte horretan. Aupa, zue! Zientzialari talde batek COVID-19 lurbarnetik datorrela ziurtatu du Palman egindako ikerketa baten ondorioz. Leherketa ostean maskariaren erabilera 7%tik 93%ra igo baita. Eta amaitzeko, atzo gabaz istiloak egon ziren dantzari plazan gaueko ordu txikitan. Osakidetzaren partearen arabera, 11 ezpata zauritu, 26 makil kolpatu eta txilinekin itotze saiatze bat egon ziren.
Sexua askatu, gure arraza ugaritu, bakoitzak gutxinez ziru, mundura jarri behar ditu, lagunarekin hortan bai, lagunekin hortan bai, lagunekin hortan bai. Sexua askatu, horrua garbitu, zuri lakontez, lagunekin bai. Bakarrik loez, bakarrik loez, bakarrik loez, lagunekin bai. Bakarrik loez, bakarrik loez, bakarrik loez. Esna loez, esna loez. Eganen kantzino terrible hau entzun da gero, mentxe gatoz bueltan, ingerrak barritute, ja pizkat konzentra gara. Ze neko txapuzero hasi gara, baina, kixo, politxe izan da asuntu, Rustiko hasi gara. Rustiko, eta, fondotik parkatu, baina lehen esan dugu muden gaztetxien, euren ekital izan dabiz, eta zarati balitik fondotik zoz errentzuti, baina... Gora etorri doinuek. Guri egeiz hau entzun da, gora etorri doinue, eta... Parkatu egon zine aurreko aztien. Egon ziren, ambiente darra armao bien. Ambiente darra, da itzelesko traje, arropi erua bien. Outfite hori da bierna bene itze. Ja. Tirante eta guzti, da praka brillante dunek, eta itzel. Ikusten da? Asko guzti jede. Ikusten da eskaleti alpi de la letra jarritzen gabizela? Bai. Orduen paso emango zegu urrengo tartieri, eta urrengo tarti ezer da, gure erronka. Parkatu, gaur despistaten nabil, baina, kroniki da, gure asteko kroniki. Erronka hori, denboraldi barri honetan erronka hori hartu gendun, astero kronika bat ekarti hona. Bai. Eta gaur, Aimarren eskuti barik izango da, Asier gure teknikoen eskuti kroniki, Asier, da zer da karzu. Kroniki baino kritiki da, zetik. Kronika marruan kritiki, baina kronika. Bai, hori da, baina eganen abestia esto tipini hemen doze gaitik. Ez da izen kasualidadi. San Migueletan egan askotan etorri izen dauna. Askotan. Bai jauna. Eta ese ordu karte egonetetan egan eta eganen osteko juergia. Egaldia. Eganen osteko egaldia. Urrengo egunaz en Palmo arte. Urrengo egunaz, txosnetara, beste batzuk etorri arte, tortilla pintxu eiken. Hoitxe. Egon izen gara... O plazi garbitzen. Edo plazi garbitzen edo dan alakue. Asko jongo zinbe plazatik etxera... Nik uste dut zegoen ez da bizi izen hori. Ez da. Nik bueltan igual, dantza eiken igual baten bat ikusi plazan, bai askotan inot. Baina nik eganen abesti hau ikustot pizkat, egan ja etorten esanien ja etxe batzuk egin zabi esan hemen plaza inguruen. Elizaldeko etxe. Eta generalien jente oso majo etorri da, ona. Baina tamales batzuk ez da berrespetetan jaitxetako ambiente hori odo dan alakue. Ohitura hori, ez? Ohitura hori. Eta on ja hasi gara, txosnetan, horarizuek eta ez dakiz erreien. Urtien, esan bihar dugu, urtien 3 asteburu diela, bat San Juanak eta 2 San Migueletakuek. Baina antza, jende batek ez dau oso ondo soportetan musika edo jaigiro hori. Urtero, fetxa bardina danien. Badakizi etorri dena. Ona etorri orduko, jakebin, egun horretan, hori da. Jai horrek dauzela. Nik azpimarratzeko, nik esango neko, ustot esanguran zabizela edo seinala, baina ipatu guran zabizela, Elizalden bizidinetik aparte, Elizalden lo bakarrik nahi jentia. Hori da. Elizalden bizidan jentia, uste plazako kide dala. Ontxe desarrolloko tapurtxoa, baina bai, prinsipioz hori da. Bada, ez da jen inor biherrestanik aludidu. Ez. Eta ontxe mongotaz esplikazio guztiz ezetik. Badau etxe honetara, Elizaldeko etxe honetara, isorretako jendie betiko izen dana, jaizetan egoten dana, dantzari seguztainako zena, molesta igual eiten dotzena gabeko zarati, baina ulertzen da bena San Miguela diesela eta eurek be gaztetan ibili izen diesenak eda. Baina badau jende bat, etorri izen dana, ez dakit, pentsetan beti lasai egongo diela, eta jaizek ez da be jakingo noz izango dien, edo bate jakin. Eta orduen derrepente jaizek egoten die, goizaldeko zazpiritan musika purtxo bat entzuten dabe, eta handa lio, ertzaineri deitu eta hostizak. Eta orduen, hamen dator juerria.
Eta horreri guretzaten kritikia. Segaitik... Kritika zuzen bat. Osa, da merezi da moduen. Ez dakik izenak, baina... Izenak esan eskero be... Kritika ez, mehatzu zuzen. Mehatzu zuzena. Bueno, izenik ez daikun esan, baina, mehatzu zuzena. Eure jakingo dabe. Zara egiten da bien. Eta zetan etorri dien, isortako plazara jaizek ez bada gure. Hori da. Bueno, baten barrutik izena esan gure bozu ebe, ustot eskaituela entzungo. Parkatu, a ber. Eure da bien bizi modu gaitik eta bar, ez da bela... Eta oier, espasara entera sentitzen dugu, aurrera jarraituko gu, eta hori... Bueno, jarraitu kritika. Zerbez ikarrizko mutiek eta... Zerbez ikarrizko. Eta hoi errentzako, Txalo bero bat. Hori da, zerbezak ikartiarren. Apoia. Hori da, bat. Eta... Eskerrik asko, oier. Baina hori, egon garen esaten. Eta eureri kritikien, eta... Ez dakit segaitik... Hani kontra nau. Eukin bihar dugun. Ordutegi bat txosnetan, inoz ez da nien egon. Etxe batzuk indabizelako. Etxe batzuk indabiz, zona etorri da jende bat, jende gitxi batzuk. Ez ni ados nau. Kejetan die. Jende gitxi batzuk kejetan die, eta gainera guk, de repente, venga, lauretatik aurrera musikia bajatuen biu, eta zeiretan dana sarratu biu, zeiti bestelan, karo, urrengo urterako jai bat zordiri, udaletxetik, karo, etorteinaku bata eta bestie, eta kejak. Da musikia ez dakiz sortu karte eukin jozuela, txala aiken juna zela eta ondino plazan jendi egon dela. Eta holako gauza. Posik egon biako litzeko ez plazan jenti da belako goitxoko sortzietan eta gora jaze. Eta hori gure otesan. Gora San Miguelak eta plazan egon bidala jendie eguneko 24 orduetan. Eta hori da nire kronika eta kritika. Eta oin zabaltzetxu ezueri, a ber... Gustaiatez, saiz kronika eta kritika moduen, baina nik gustatu kronika hori denuntzia bat. Denuntzia total. Osea, herriko betiko askatasun hori limitatu daben jente bat kopuru, jente multzo txiki bat badauela hemen. Eta bai, usteot hemen osotasunien, sagarra jaten dagoena be, kontrolan dauela. Segiz esan, askatasun hori kendu eskue. Eta segaitik, hori, zuk esan duzu moduen, etorri jente bat, eta usteot, kanpotar jenti dala, etorri dala bere bake bile, leku polit bat, elixie, plazie, inguru bat. Eta ganera, gero, egunerokotasunien inguru hau aprobetxetan ez dagoen jenti dala. Eta egun, 3 egun, 4 egun bardinate, aste bete badabe urte osuen, 365 egunetik, 5 egun badie be, kejau bierro hori, beti horre arantzi esartu guran, minen guran, onartu ez guran, nun bizi dien, osea, uste pizka dela kontrasankorra, osea, satoz leku batera bizitzen, eta enbede leku horretara amoldau edo bizinguru horretan bizi, ez, nik loengotor, bizinazor, baina, karo, seguramente beste herrietako terraza, inguru edo jaikiro batzutan egongo diurek sarati eta buia etaten, baina, karo, inguru horretako biztanliek ezingo dieke jau, baina eurek zelan bizi den hemen. Elizalden, derecho guztiek ez. Ez. Zuentzako, nire partez bebai, mesedez, alde mendik. Alde mendik utzi bakean. Utzi bakean. Tourist go home. Tourist go, eske, bai, Yolanda. Ondo esan dander. Eta gero badau, esan bida, plazan, jende asko, oso maju eta jaizetan pioa laguntza oskuenak. Bueno, batez be plazan egoten dilako. Plazan egoten dilako ere bai, eta eske hori da enbidana. Jente asko, ona etorri da, eta moldatu ena, ero ona batu da, oin bertan plazan dauz, trago bat joten. Ez jente asko etorri da ona, etxe bizitza barri batzuk india hemen, lehen hasierrek esan dugu moduen, lehen herriko jente asko, etxe barri zerozi dago hemen, plaza inguruen, eta bertan bizi die, baina beste inguru batzuetik hurbildu da jentie, eta egiz esan, herriko plaza urteko beste egun guztietan, neiko triste egondan fetxetan, gaur egun usteot, denpori laguntzen dagoen eta bintzet, plazieri bizi emondotziela, oza, berez, eskertzeko moduen gauzela eureri bebai, ze bizi bat emotzie, euren artien ekintza batzuk indabe, ganera nik lehenengo pertsona, eure kontaute badakit, pandemia garaizen, binguek eta pizkat, bizimodu emotzien inguru honeri, eta eskertzeko moko gauza dala. Bai. Ganera bizikletan ibiltzen dien tropeltxo bat behin dabe, biziplazate tropel bat. Biziplaza? Biziplaza izeneko maiot eta guzti, tropeltxo igande honetan Bilbao martxan egongo dana. Betxo. Eta, benetan, bai, eta, jode, eskerrek emoteko modua da, eta pena bada, 3 pertsona diela, lau kalamidade, gauzak argi izan da, hori zuntzitu guran da bizenak. Eta gainera, efektu egiten dau udaletxingan, zetik udaletxekuek gero jai batzordieri helarazi egiten dutxe horrek kritikak eta beti trabak ipintzen etolan, zetik udaletxio bai, bueno, se las trabe, baina bueno.
itxiko gu hori igual beste baterako, zeidik. Bueno, ja, udala eta... Bai, zelako... Erpile! Katarro etorriako, bai. Bai, hortxe egoten da beti pared bat infranqueable. Igual hori beste egun bateko kronikarako ordenerako gauza bat moten dago, ez? Bai, mili, ez? Bai, hori da. Izenak alde bat eretzile, bueno. Orduen kronika hau argi kronika batetik iritzi batera bihurtu iritzi bat izatetik, baina iritzi horretik denuntzia batera mesede zuek alde hemendik. Klaru, gauzak, klaru, eta hemen egon gure basue onartu hemengo lehengo bisimodue eta barriz ebe bai, ze ikusten da honek plazenguruko etxiek bizitza motziela plazieri, bai herriko gentiek, orduen amoldau edo alde hemendik, eta listo, hau izena gure aste honetako kritika ez, kronika eta denuntzia, así que musika pur bat, eta venga, opa leixia. Garrote! Nunca se vive suficiente, le dijo ella al dependiente. Nunca se vive para siempre y fue entonces urgente. Quien no entiende el reflejo no conoce al oponente. Falta de ternura, compromiso, indigente. Volveremos a vernos en cualquier otro continente. ¿Quién me ayuda si no yo a caer por la pendiente? Cuando no queda de mi brota. Y si ya tengo el agua que me da la lluvia, si conozco lo grande que me da el cielo, si ya tengo lo oscuro que me da la noche, si entiendo lo que pasa cuando arde el fuego, si se abren los caminos cuando hay estrellas, si puedo vivir con lo que cae al suelo, si no me falta la esperanza gracias a la mañana, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda? Van a tardar en llegar, no me importa esperar. Si me atrevo a cruzar esa línea, no creo que vuelva. Pero recuerda, mi fe es intocable y sé cómo salirme de las cuerdas. En mí la luz y las tinieblas, partituras rotas, todas en las corrientes, entre las piernas, pensamientos en la celda. Si no nace, en ti siembra. Y si ya tengo el agua que me da la lluvia, si conozco lo grande que me da el cielo, si ya tengo lo oscuro que me da la noche, si entiendo lo que pasa cuando arde el fuego, si se abren los caminos cuando hay estrellas, si puedo vivir con lo que cae al suelo, si no me falta la esperanza gracias a la mañana, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda aquí? ¿Quién? ¿Quién manda aquí? ¿Quién? Tiempo de ver cómo se levanta la gente, yo no necesito poder. ¿Quién manda? ¿Quién manda aquí? Guk agintzen dugu, hemen, guk agintzen dugu, eta, gizu, esaiori aurrera ekimitze hau, eta beste tartetxo bat ekarriko gu, eta kasu honetan tarte horren gidari neu izango naz. Zuzara? Bai, eta espero zuen laguntzi, ez? Lehenak jortu dute moduen, pizkat lanetik urten, nik lan honez gain, bigarren lan bat deket, tamalez ez tozku danetarako moten lan honek, apurtxu bat, baina inbesterik ez. Eta lan horren hostien, paskaitxu bat eukinot, eta, nire laneko kide batzuekin egon nazor, eta esan gai bat urten da hor presente, eta, momentuen horretan grazis eukin da, jode, ranking showrako, ranking show gai hori jarri diot. Eta gai horregaz, hemen txenator, ranking show zuentzako eskaintzeko, zue presauzie... Gogotxu entzuteko. Gogotxu zatuzia? Bai, benetan. Espero zuen eritzizek eta moti, eta kizu, hemen Iberiar penintxulan beste gauzatez esatiarren, bere sasoien, bakotxak bere
Portugal. Bere herritxo, herrizka, herrialde, hiri eta abarreri, izendapen bat jarri berri zen jakiela, ez? Eta, badauz Iberiar penintzula horretan nahiko izen esango letzuekinak. Tamales beste hizkuntza baten die, hizkuntza zapaltzaile baten, eta, grazizik inaben herritxuen izena ekarri otaz, ez dakit zueri interes puntu hori sortu dut. Bargarri zitzen. Karo, Ja. gu horregon gara albariñua ez bazkaiten eta grazia puntu bat egin dau, emetik oraintziak eta saludo ekor bazkaiten nire segun zarien lagunei eta lankidieri. Eta, haiketuko duz, zuek, hemen lista handi bat da, baina zuek, baten bat ezateko ezagutzen dozuan izenen bat, raro bat. Nik ezagutzeo bat, gainera dela nire amamataikien herriko alboko herrize, da deitzen da malkozinada. Malkozinada. Malkozinada, gaizki zukaldaz. Gaizki zukaldatutako herria. Gaizki zukaldatu da. Herrizka. Hori da, nire aportazioa, ez da. Aportazioa, bai, lehenko zuk esan, eta gero nik jungan esaten da, etorri ala bota, egiz esan, Betiko cabezón de la sal, parkatu. Kantaurrien inguruen badauz, kantaurrien badauz olako, salta caballo grazia asko iten. Salta caballo, olako, izien kurioso asko dauz, bai. Salta caballo, eso. Bai, jode, cabezón de la sal. Hain badekuaz, ez dakit zein aukeratu, baina... Batanak, esan? Venta de baños. Venta de baños, al por menor. O al por mayor. Es que gainera fijo en Guabiela horreit, porque vendían baños y pues venta de baños. Es curioso da, es curioso, ez jode. Jongo naz izenak ipinen errezeri eta de repente zuiez hor naparrotik eta te boto su cartera bat ipinen dauna. Adiós. Du dio orduen nia sartu ero urteten zabizen. Orduen zer, herriren ator edo banoie. Osa, berez, olako herri asko dauz eta, a ber, hasiko naz hemen esaten, Ourensen badau herri bat melon izeneko, Melon. Ez dakik galizit? Melon. El portugués. Orduen? Ostra, hemen asentuek... Gallego de portuguesa un poco. Asentuek enazten hazi die. Baina Ourense egualdian da. Angüe dien. Ia portuguesa da. Hori ondarroko izkuntza. Nun dao! Melon, Ourensen bertan. Melon. Orduan bertoko diena melones izango dia. Karo. Bai. Eta listoren marrun haikitu bio beha egondala herri bat, Bizkaitar herri bat, gara, guri txispas girik eta grasian dirik ez tazkoingo, baina ea herriz, Karo. Antza Iberiar penintzula nahiko herri arrarue edo barregarri zei da. Eta niri, ea berak herrizik berak ez tozten moten hola, herrizien izenak, harri durelik, baina euskeriek zerdekon eta herritxarren zerak zerdekon, ea herrizek gauza badeko berezize. Letra biko herri baten izena da, letra bi, ea. Eta bertakuek, betxu zelako edien, zen naturalak eta zein zanuk, zein euskaldun edien, herrizeri ie deitzotxea. Bai. Osea, betxu herrizien izena hain laburre dala. Ea, eurek ie. Ie. Eta ero... Ze politian euskeria eta... Auskerakin kejau iten gabe, Ahí zelan esaten da, o... Ja, zu nungo esan iekue... Coño, nungo etoka hori. Bastarren bateko gau. Eta, hori nik gurenan aportazio moduen ipini, baina, badauz Asturiasen beste herri bat, El Pito. El Pito. Betxu. El Pito. De Dick. Las Torres de Cotillas. Las Torres de Cotillas. Las Torres de Cotillas. Murcia mak, jo horre Murcia aldien, txutxumutxuek, Telecinco... Torres de Cotillas. Hor dau bizi, eta Torres de Cotillas, Nuez, Zamora bertan, dugu Zamoran. Bai, Buena Madre, Salamangan. Buena Madre. Es que no es mala madre. Amatxarrik ez da ban. Dana ama onak. Quinto Pino, a Coruñan, lekuten da hori. Quinto Pino! A Coruñan dau ba, Quinto Pino. Ai la hostia. Quinto Pino. Quinto Pino. Baina olizen beste herri bat, Pollos. Pollos. Ez da gigu ze tipoko oi asko egin, ez da korbata dune edien, korbata bakoek. Baina, oi asko batzuk badauzo. Olbuen badau medios, herri zebe bai, dau medios... Eta medios pollos. Eta iuntze batean ahieketan zauzela hor Malagako herritxo batea ahieketan zauzela, de repente, buenas noches, kartu bat upetan bauzu. Ez da bizuri Gabon esaten, buenas noches, herritzen izena da, buenas noches, bai. Gero, calaveras, brincones... Brincola? Salamangan dago, hori izango da? Osa, brincola, Salamakako brincola, brincones, izango da? Brincola herri bat da, hori nire... Bai, auzo bat da, ez? Auzu da, Benetako auzo da, bai. Baina, ze sinarritako auzue. Ja, gure investigazio taldi piniko ikerketa taldi piniko martxan. Iba egite existitzen dala, ze Renfi horrarteltzen da. Bai, hori da. Osa, Donostirar, Irune arte doien Renfeko linea hori,
brinkolan bukatzen da. Ez dakit non horreldu dan, heldu ote dan, brinkolara. Ni no sé. ETV llega usan, urte batean. ETV bai. Bai, zer itxabat. Alkainekin. Da benor. A ver, gure... Legazpin dau, brinkola. Legazpi. Legazpi. Opa, Legazpi. Eta badauz esan dozu moduen, tren geltoki bat, izen bardinekue. Brinkola. Legazpin dagoena, brinkola bertan egon bada, pentsan dut, baina, bueno, agertzen da, hemen aparte agertzen da. Bitu, eta brinkolan asuntu, brinkonezitik etorria, Salamankako herri batetik. Eta Salamankan bertan be, eske, bitu, pizkate mobitzen hasitxe, Puerto Seguro. Puerto Seguro? Bai, hemen esan da. Puerto euskaraz? Portu. Mendate. Obeto esan da. Bueno, segun ze portu klase dan. Karo. Mendate. Segun ze puerto klase dan. Mendatea, ero portu. Itxosokue portua. Hombre, Salamankan. Puerto Seguro ez dut, itxas portu ez dut. Laster urte batzuk eta laster egongo da. Portugal, kotxe baina bueno. Eta pixkate horrela joan da Salamankan bertan, bizikletan bueltatxo bat emoten oinez abizela, de repente burrengo herrizen, Dios lo guarde. Ez erronik ez da gordeko. Jesusek edo Diosek edo jangoikuek ezilik ez erronik gordean. Zainkoaren izenian. Baina zoizla, eta gero Salamangatik, pixkatatik bakizu, estepa sekai dura. Zabizela pasiben. España vacía, ez da? Iberiar penintxula. Horretan itxiko gu. Eta de repente, bakizu, oin azken aldean juergak eta bakizu pizkat itxitxa hausela horrez. Baina, Zamoran, esan da, baiak juergaketan da ezin da nein, herriak izendatuko guz eta... Fiestón! Peleas de abajo. Peleas de arriba, Zamoran. Villarriba y Villabajo aluen. Zamoran dau Villarriba? Diño fairi. Itxengo da. Gure tekniko padeño itxengo da. Bueno, eta Sorian badau recuerda herri bat, behin juan eskero, goguen eukitxeko modoko herri bat itxengo da hori behar. Remember. Espera, Cadizen. Ona txistia. La parecida, Kale Alicanten. Agertua. Eta como una olla a la cebolla de Toledo. ¿Como una olla a la cebolla? Es cebolla, Hostia, osorik itzela izan. Cebolla, de keixena. Tipula. Onion. Onion, yes. Eta hemen deke gordeta beste txubat, Lugon, nire kuriosidade. Top one, hau ya top one, ez? Kuriosidade. Ez top one ez dakidan, ez que dau mordu hemen, dau lista bat, Kalamokos leonen, baina bueno, ez hau Lugon. Beste txubat, hau Lugon dau, ez que galleguela, hostia, nik, estimoa degotxe kristona galleguri. Villapene. Villapene. Hor ez daue besterik. Villapene. No, eso es más italiano. Galegos be Vila pentsando dala. Vilariño. Villapene. Bertako esan de juko die. Villapene. Villapenienses. Claro. Villapenes. De península. O vilapeneños. Vilapeneños. Peneños. Ahora peneño pequeño. Hostia, lehen baina, baten badago zondiño rekamaran. Bai, hemen asko dauz. Beste bat hemen guka badetxin atzien dekogu, edo useto txiki badau, eta Cadizen, herri moduen meadero de la reina. Erreinaren pixatoki. Fino, de la reina. De la reina. Atzeko ebe, izango da, del rey. Egin egongo santzizi jenara. Men, isorretan pipi kandeko guan, pipi queen. Ona, rekal. Eta gustot ezaune dala, baina ja maitzen joteko, adibidez hemen Guarroman, jaenen, Guarroman edo Guarman? Guarroman ugeri. Guarroman, con acento en la última A, esan da. Guarroman. Aguda. Jesús María. Con acento porque acaba en N. Euskeraz, zorrotza. Esaten zago. Zein? Aguda. Erderaz aguda, euskeraz, zorrotza. Izen alda, zeitik ez? Zorrotza triangelu bat. Bueno, es que... Zorrotza kutsillu, bida. Euskeraz ez da tilderik. Ez baina asentuek, bai? Asentuek, bai, karo. Ja, baina... Bueno, Guarroman con tilde la A. Zorrotza. Bueno, ustot Iberiar Peninsulako herrialde asko astartu guzela. Men Guasa beba da Huescan, Machacón, Salamancan, Ingenio Gran Canarian. Hostia, Machacón. El Ajo Avilan. Pepino, Toledon. Pepino?
Bai. Hora. Jesus, kogollos Burgosen. Hor kogollo una eidauz, baina ez die letxugak, Letxugan kogolluk ez die, beste kogollo batzu die. Kontuz. De Brussel, no, koles son eso. Eta ni sarri paso bertatik, eta, bueno, badau horrek letxugak ez dien kogollo horrek ibiltzen dugu zenien, eta zu emon, eta aten da ze urtenen dago, errautze urtenen dago, eta errautze amatetako logorroin inguruen badago, beste herri bat, zenizero izeneko. Betu, bai. Mítico. Bai, hor najeratan duen Briones eta hor dago inguruen. La ruta del vino, danok ez dakit ezautu zuen, baina... Bueno, potes bera bai guretzat grazioz, beda, oza, potes. Ba, potes zerta, Cantabria la Asturias, hor muga inguruen dago. Asturias da, bai. Asturias. Seguro? Seguro ez. Ni uste Cantabria. Ni Cantabria da. Asturiaseko lelena. Venga, ikerketa talde martxan ipiniko barrio. Asturiaseko lelena da, Unkera. Unkera Cantabriako azkena da. Cantabriako azkena, orduan potes lehenko Desde Unton hasta Unkera da euren himnuek esan da. Unkera korbata gozo. Unkera katalana da. Uriol. Ba, arrazoi ekin dozu, rekal eta potes Cantabria da. Cantabria da, Bai, Cantabria. Claro. Ba, bueno, pizka geografia pizka bat ikesiogu, herrialde, inok ezagutu ez zen herrialdiek, badakizue, turismo ingure bauzue, joen, venta de pantalones, edo silla, escucha, cebolla, la parecida, guruzuen lekure joen, egin turismo, eta espakizu nola joen, laixi erreteaz kontaktuen ipini, baina hau izen da aste honetako ranking show. Oso ona. Usto zueri gustatu izena. Bai, ondo pasatu. Ez dakit ranking handiz ez da, baina, bueno, ustote kuriosidade puntu hori ukinda bine errezek ekarri guzela hona. Benetan. Eta beste barik, boenga, musika pur bat eta gure laixi hartzen zaio hori, ekin gotza aurrera. All right! Eusko Jaurlaritzak dio, dirurik ez dagoela, baina ze kasualitate, guria falta zaiela, baina laizter ikusiko dute, joder, potrotaraino gaudela, joder, potrotaraino gaude. Nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Erosi dute kriston helikopterua, baina zertako nahi dute olako aparatua, baina laizter ikusiko dute, joder, potrotaraino gaudela, joder, potrotaraino gaude. Nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Nor, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza eta subjuntibo, joder, baldintza badakigu. Gozategin kantu itzela bentzun da gero hemen txegatoz eta oingontan elkarrizketagaz. Eta aste honetan hemen dekoguz elkarrizketan, teknikoek estopen monarrenik jarraitxungo berbetan, ze guztu bintzete berbaiki, Eta hemen dekoguz Maitane eta Udane, arratzaldeon. Arratzaldeon. Zuek, zer? Txarto? Ez, ondo, bai, eta elkarrizketa bat ingotzugu zueri, eta elkarrizketa hau izango da Auskari, izorretako neska gaztien zer dan, zuek hobeto espliko gozu, Hau da elkarrizketa eta gure elkarrizketa di hasiera monorduko. Apa tekniko, dale. Ojo!
Katari. Palo Santo y la hostia. Gaur, Auskarik. Eta, bueno, introren ostien, elkarrizketa ilun, triste, sakon, eta oneri martxa emango zego. Bromatizena, eta tristi, ez da, guzti zaborkaku, eta elkarrizketaren zuzendari, nienaz, berandu torrenaz, lehenbait jortuat, luzetu ingen demuzie, eta Asier. Zuri zuen megantzu, testigu zuri pasetatut, eta... Hemen egon aparte intro ez dut entzun. Ez da zuntzun. Ez dut entzun. Baina, bueno, a ver, hau preparau bari dau, aurretik esango txu hau. Ez, dan ez da. Zelan etxeko egarien, konponduko gara, ez da? Bai. Eta, bueno, zuek, kontako eskuzuek gitxigora bera, nortzu zarien edo zetako sortu dozuen Auskari talde hau, ze behar ikusi dozuen talde hau sortzeko. Venga. Aurrera. Ez da entzuten ez da. Amatute dau, ez da amatute. Bai, venga. Lehengaziko gara hitzak izan nahi dauen, eta Auskari dator, Auskan egin, eta Euskaraz izan nahi dau borrokan egin, ez? Eta horretarako, etorri garelako kaina moten, eta borrokara. Fuerte. A tope. A tope, hori da. Aupa, hori bida. Ez du jakin izena Auskari nundi datorren, no? Eta orduen gure hausan borrokalari esan dau gitxo. Vale, ondo. Bai, pixka testinguruen sartzeko edo. Kontu da, ekainien, hemen isorretan ospatu zela, Durangalde mailako neska gaztien topagunie. Hau deitzen da biribilketa, eta erabaki izan isorretako plazan egie. Horretarako, bile harina olako zer, hasi ginen bilerak egiten, egun hori preparetako, eta neska bastante juntau ginen, ez da. Baina, etorten ziren neskak, gehienak ziren neska talde baten kide. Hau da, adibidez Zornotzan badau Suasiak talde feminista, Durangon be badau bilgune feminista eta horri biltzen dien neskak, beste talde bat be badau, DAFA deitzen dana, eta hor be biltzen die, Abainon be oin sortu barri dabe beste talde bat, Elorrizon be badabiz, eta Euskal Herri mailan be talde asko da, hauz. Orduen, bilera horietan eta gero biribilketan bertan konturatu ginen zelan isorretan faltadan olako talde bat, ezta? Oin arte, adibidez martxak sortzian, bebai, azaroak 25 egiten gaino zen ekimenak, baina horretarako egiten gaino da gazte asambladan izenien deitu horrek mobilizazioek edo dadana dalakue. Baina egun horretan, hausnartzen beste gauza askoen artien konturatu ginen, isorretan be biharzala olako sare bat eta olako talde bat, neska gaztiek batzeko, eta berta ekimen diferentiek jorratzeko, ezta? Hori da, bai. Bueno, azkenin isorretan be bai badau beste talde bat Andere Bide. Bai. Baina... Osea, da, kompetentzia ez. Elkarlanien adituko gara arazo barik. Baina azkenien die emakumeen auzi zauek orduen, pairatzegun indarkeria edo be bai, desberdina. Eta horregaitik bada garrantzitsue neska gaztiok be bai, ahots bat aukitie. Eta, hori, ez diela etxaiak bez. Eta elkarlanin aritzeko. Naizte, gero, kausa ero zera bardine itzen, bakotxak, zuen taldiek ero zuek gaztiago esaria, eurek beste edadetarte baten dauz, arazo ero zera ezberdineko ingo zuez. Hori da, ez da. Ero igerriko dozuez. Bai, eta horregaitik pizkate, esan, 8 taldi eta horretarako ustaia maiaran uste dut izen zala, deitu gainun mobilizazio bat, ez da? Bai, eta ziren izena bez gendun jakinta, eta hau dan ja erabakiogu. Eta hasi gara tope, emakume sortzaien azokagaz, dala pizen, hori da, iraiako 25, zapatuen, 11etan hasiko da, eta haukin dau kristonek zitue, super posik. 37 maila egongo die, Euskal Herri osoko 37. Ni naz bat. Hori aprobetxau, publizitatea egin legean beste. Behin naben lehiaketan, oierren lehiaketa famatu horretan, kamiseta bat egin naben, Laixi Arribatian lehengo kamiseta esklusibo, Momentuz bakarra dana. Only one. Ez da besterik, momentuz ez da besterik. Ia, lasterra ber. Amaieta dituko izagona. Bai, amaietari superposik,
erabiltzen dau pillo, Ia, ez da ongoa. Etxin geratu zen bera ganera. Loiteko gunero. Eta jaue da, holan, loiteko ez da oso erosu. Nire guzterako. Orduen zuek hori behar izan hori ikusi zen duen, hemen herri honetan nahi handere bideo horri bili, burruka bardinien hori bili. Bai, berez burruka bardine da, baina adinek asko aldatzen dago kontzeptu hori, ez da? Beste ikuspuntu bat, beste realidade bat, eta zelan ikusi zuen, jarraipenik eukin dau zuek sortu zuen taldiek, zelan ikusi zu, momentu zu, babestute ikusi zu, ez? Asokarako bintzat ikusi zu jente pizio bat animo duela. Gauzen neska, gauz oso motibaute, azte temporau zuen ideiak botaten, eta oso posik aukiogun arrera gazo. Bai, aste potenti eukin dugu, oin be, dana preparetan bai gaurko bai biharko. Gaur adibidez, badau Euskal Herri mailan Euskal Herri neska gaztien taldien saretze bat. Euskal Herriko neska gaztiek deitzen dana. Eta aurten urrian 9 eta 10erako antolatu dabe, antolatu dugu batera jotzie. Batera jotzie da, topaketa. Topaketa, bai. Hori da. Eta gaur adibidez, urten da bideoklipa. Bideoklipa. Eta nazio raro epiniotzet. Bideoklipa urten da. Eta bertan agertu gara isorretako neska gaztiek. Eta oin presentetan zabitzi ez ba? Oin dauen gaztetxien deko ekitaldi hau. Oin gaztetxien kriston ambientie dau. Batera jotze horren. Bai, gero deko aurkezpena izenda ez ba? Hori da. Gero, behin programa bukatut ez da? Zein? Irrati zaio ebro. Bueno. Gero kontzertu edau. Bueno, orduen hemetik bebai aprobetxako konbita bat etxera, ez? Osa, hemen inguruen zabizienok eta urbildo zaienok, etorria bat etxera, gaztetxien kontzertu organizu zuen itzela. Da baita be, isorretako neska gazte gehiago bebaiz, azkenin dalek ez gauz. Eta gero eta gehiago, gero eta ahots potenti haua, eta gero eta hoi hartzun handi zaue. Hori da. Eta bai, pertsona moduen, neska moduen, nik uste dela oso importanti olako talde baten. Hori da. Ikesten da pilo bat, konturatzen zara, benetan zer pasetan dan, ez da? Eta ze bide dauzen aldatzeko, edo horretarako oso importanti da. Bai, herriko talde baten egotie, bai, gero Euskal Herri mailan egongo dan batera jotze horretara, joeti eta hori aizialdi feminista aldarrikatzi, eta bai, ondo pasetie. Hori da, ez da bakarrik txapa. Osa, bai da... Gozatzeko aukera, bai. Oin gozatzeko pilo bat. Hori da. Bizer bai. Bai. Hori da, ez ganea pizkat lagunduko dago, ez? Honek udazken kulturala zidala eta ez jaiak, ez San Miguel. San Miguelak esan dugu. Hori da. San Miguel 0-0. Lehen pizkat... Da, bueno, espadako zu eze erregeitzeko edo... Bueno, esatia igual gaur komentatu dugule, baina bizerre berdiko 12:30 aldera, komentako gule zer da Euskari neska gaztetaldea. Aurkeztuko gara, ja, ofiziala. Hori da, eta gomidatuta zauziela, bai asokara, bai aurkezpenera, eta be alternaria talde zuzenien egongo dala jotzen, eta kontzertu polite egongo dala. Ba, posten gara, eta hemetik laixia erretiko taldetik animoik sakonenak eta beruenak, eta luzeroko izena jela asuntu hau, danon onerako. Kalbaiet. Eta ez dakit hemen dago. Nik aldera bat gureko nuke egitzi, Hemen da, deko ez dana barrizka, baina... Belerreko printzea. Nik aldetzi gure datzuen... Finkatu dozue helbururen bat, zuen talde horretan badeko zuen helbururen bat... Zelan esan... Bai. Pini dozuna zuen zera moduen zuen xede moduen. Bai, nik uste dut, neska gazte talde baten beti dagoela helburu importantiena dela, elkar babestie, neska moduen hori, bai, babes hori eukiti talde horretan, eta pareatzen dugu zen gauza diferentien artien gauza esaten dut zeoin egite urtetan hitzai, baina bai, pixkat, emakume neska izetiarren gizarte honetan pareatzen dugu zen eraso horrek pixkat kolektibizatzeko eta elkar artien babesteko, eta pixkat erantzunek lortzeko, ez da? Bebai, adibidez, martxoak 8 egun hori babesteko eta egun horretan aldarrikatzeko, nortzuk gara eta hemen gauz, ezta? Bebai, asorak 5 salatzeko emakumeek neskak jasotzen dugun eraso indarkeri matxista hori. Bebai, beste egun importante batzuk, adibidez, ekainako eta 8, ezta? LGTBI egune, bai? Eta bebai hori pixkat gure artien babesteko
formatzeko eta... Zuen bete beharrak beha setzeko. Bai, ez da bardine... Olako talde baten, ez dakit urteten dira diferentiek, lehen udanek be esan dauen moduen, ez da, hasi gara, indartu gauz eta kriston inspirazioa ekogu eta konturatzen gara osa askotaz. Ondo, eta benetan, posten gara hori holan isetie, animo zueri, benetan itzela martxan ipinuzun erronka hau, eta espero helburu horrek danak lortzie, eta emetik eskerrik aso zueri, udan eta maitan una urbiltzia erren, eta... Hain urrutitik, Hain urrutitik, benetan, be! Bueno, pentsatu derre amaieri emomitzezule, baina astun jako, ia pasau jako, ez tozko euren pekatu bota. Ai, pate dio. Ona, etorri die, pekatarien... Aitor pekatari. Aitor pekatari. Txokora, ez hemen aitor pekatari etorri zarie. Eta orduen, hemen abadien uleguen zuen pekatu txobat konto bizkuzue. Bana bagotxe. Abadien, sekretari zan. Bueno, badakit bat, pekatu ez dakit. Oingo udan, egonga Logroñon, eta ite ban kriston berue, eta esan genuen, leku hotz bat, elizio. Eta, eta sartu ginen barrure, eta ikusi gendu zen olan bela batzuk, plastiko baten barruen, eta genuen, ostras, dartzen moguzta egiten mogu lan afaltzen belitak, eta ez, tartu gendu zen. Eta esan biot, ze Elisak dekola asako diru, eta ez daula gaztetan bela dezente batzutan bez, ze zien txinokuek 0,75. Bintea ben? Bai. Bueno! Etiketa guztia da, eta hori, esan genuen, Elisak nahiko lapurtzen dau, ez? Ui. Ondo. Ondo. Neiko ez asko. Neiko ez asko, bai. Ondo, eta goa arro gauzuetaz, Elisetan osten dozuelako. Oso ondo. Oso pekatu zintzu, benetan, Bai. Eta nik esatien nire pekatu handizena nik uste gaur eindotena, dala ez baskaltzie, esen inoz. Asko guzti da maitane, asko guzti da. Eta hau izen da, astenetako Aitor pekatari. Carrying your pain.
Eta mentxe gatoz bueltan. Eta lehen esan dugu moden, hemen Jon Rekal, hemen ekarriko gure artera. Jon Rekal. Eta Jon Rekalek bere tartetxo ekarri da. Eta guk bere protagonismo emon gure dutzegu. Eta merezio zuen protagonismo, Eldu da, bere tartia. Eta bere tartia hasi hor duko, eske nik jortu gurote, eske hemen egon gara gu. Kuaderno stream bat, lau berba txartu idatzitxe, eta repente ikusten dut hemen tipo bat, bere kaskuekin, bere tableta hor, todo pro, esan zuen, Jesus, Maria eta Jose. Hau, Euskadi Irratia apurtzeko asmotan dator. Orduan beste barik, ustoten presentazio hona izin dela, eta zure esku, Jon Rekal, sampleatzen. Keixo, ojo, ondo, Bai, introrik ez dugu, baina bueno, hori nago. Bai, urrengo zailako ja, tuko dugu zerbait, badeko guzo zer ja, buruen. Bueno, egunon, arratsaldeon. Gabon. Entzun guzun orduen entzun guzu. Hori da, entzule maitatu, barriak. Eta bueno, igual labur azaldu. Bai, azalduko dugu, nundi datorrin ideia, ez? Badeko denbora, ez? Asier, denbora? Bai, bueno, mikroen berba, Jon. Vale. Puta madre denboraz. 3 minutu daro izuz ya. 3 minutu daro izuz ya? No puede ser, ya más Arbi, gero deskonturako, Vale, venga. Bueno, orduan, zampliatzen, nundi datorri ideia, hau. Bueno, behin, proposatu ostinien, hori, Euskadi Gaztean da parte izeteko programan, eta bueno. Eta Laixarreko ekipuek esaztan, bueno, ezin dugu aukera galdu, holako... Etxekuek etxera, karri dio. Claro, ezin dugu galdu aukera. Normala da moduen. Eta bueno, eskin hostien, esaztien, dekozu tarteat, zu nahi osu nahiteko. Zean Gaztean eta esan, bueno, apur bat paktau esan, ipini berreko musika eta hemen hemos tienes kantza... Hor mugak ipinio izan, ez da? Claro. Hemen ja kantza guztiz irekitea benez, bueno. Ni proposamen batekin atorre. Eta sampliatzen izena, bueno, sampler hitzeti dator. Eta kine ezagutuko duen samplerra zer dan. Baina, tartonetan ez dugu samplerra ez bakarrik itxeingo, eukingo du samplerra, plagixue, eta bertsio edo hain famatu den cover ritza, ez dakit. Cover, bai. Dana jungo da. Bersiño, Abesti eta ez berruetan gabiz. Hori da. Musika inguren sartuko gara, bale? Opa, Jon. Asako. Vale. Venga. Eta, bueno, gaur, lehenengo programa zero moduen, mugatuko naz, azaltzera, samplerra, plagixuen eta bertsioen arteko desberdintasuna edo... Ondo. Kulturilla. Hori da, un poco kulturilla general, gero ja urrengo saiotako dinamika, ulertu alizeteko. Osa, no? Eta gai bakotxe... Ganean lehenko saio intro. Intro. Jesus Maria, gu baino preparago etorri zela, Jon. Jesus Maria. Ez que, claro, gazteatik... Orduen, gaur ringo dugu ibilbide bat, 5 gazteatik, ja había katxe. Hori da. 5 abesti jorratuko dugu gaur, eta ikusiko gu abesti batetik bestera, zeinek, hori da, zeinek sampleo dago abesti bat, zeinek plageo dago abesti bat, eta zeinek bertsiona doen abesti bat. Horre egongo da, gaurko saioan, Funtxa. Muña, ez da nalakua. Noi apur bat, nire txapakin, bale? Hasiko ga, samplerrakin. Igual, asaltzeko... Bota. Txungo bera dana edo mami gehiago dekona. Izte garen definizioa. Orduen, samplerra, zan dugu lehen, deridu familiako instrumentu da. Ya lo creo. Txantxa, galde bat egitxite. Bueno, laro gehiz, parkatu 70ko hamarkadan erabiltzen edo famatu izan instrumentu da, instrumentu elektroniko bat, ja ez analogiko edo klasiko bat, ez da gitarra edo biolon bat, hori da. Horrena gai txiki bat, esango dugu. Bai. Eta makina horrekin, bueno, aukera dakozu abesti baten musika tarte bat, edo soinu bat, adibidez animalia baten soinu bat, moldatzeko. Grabetako, eta horrekin musikaz moldatu. Hau da, txerri baten aldozu do batein, fa bat, edo si bemol bat. Aldozen... Ondo esplikate, bai, guztaiako, bai. Bueno, baina gu gauz hain konkretutan ez gazartuko, eta tarte honetan, emongo txegu espazizue, zelan abesti batzuetan, hasi ziren erabiltzen 70 hamarkatik aurrera, hip-hop kulturako sortzaileek euren abestiak sortzeko. Ze garai hartako jendia,
ezeukan esian musikariak edo zeuzkan instrumenturik oinarri musikalik sortzeko. Beraz, zei erabiltza bien samplerra honetarako. Abesti baten oinarria hartu eta horren gainean rapea edo abestu o lo que sea. Entzuten jata, ez? Bai, oso ondo gana. Vale. Orduen, ustotarki geratu dala. Nire bai. Gero zera praktiko ipiniko zu. Hori da, oin goiz adibidiekin eta ikusiko garritxu hau mundu guztizentzako, bale? Orduen, goiz lehenengo abesti batekin, dala, Nueva Yorkeko txik taldia, txik, esagun inteinatxue? Zer da, hori garaitik atzera, ez da? Nueva York. N-I, yes. Eta talde honen, 1978ko Good Times abestia entzungo dugu, bale? Arreta jarriko dugu, printzipioz, entzuten dugu musika horretan, bale? Gitarrak, basuak, bateriak, samplerra momentuz ez, gara entan un niño funk. Goitik, dana ganetik, venga. Horia. Venga, técnico. Entzungo dugu apurtxo bat, a ver. Ez dago antzakiru da. Eskitin da guzti, bada batzetik horre. Ototo grabau eban horri. Tak. Good times! Ok. Bueno, ez da ezagune izen edo ez, baina bueno, nik uste doinue datxeti doien hori, non hori ja ezagunen jakola. Hemen bado bat buruaz baiet ezaten. Ez? Bai. Guazen oin, bigarren abesti bat entzutera. Kasu honetan, Sugar Hill Gang taldea dekogu. Sugar Hill. Eta urte bat berandu hau da, 1979an atara ebien Rapper's Delight singela eta holan entzuten zen. Vale? Hau esagun nago egiten. Hau esagun nago bai, ez? Bai. Vale? Intro. Eta oin, entzun, adi. I wanna want that to dust up good times. Ematen da. We are like good times. Baina berdine da. I wanna want that to dust up good times. Baina bitu oin, entzun oin. You don't stop the rockin' to the bang bang boogie. Say up jump the boogie to the rhythm of the boogie beat. Now what you hear is not a test. I'm rapping to the beat. Hau DJ da txegite. Bai, hemen dana dantza, danago dantza. Orduen, zakit baten batek igirri dauen. Antza deke. Baso, bueno, kasu honetan, baso lerru edo baso egiten daben melodia, berdine da, aurreko abestiena. Takik motutatu zaien. Zuia Queenera, sabiz juten, eta... Bera, hau da, bera, abesti berekue. Honek hartu abien, oinarri bera, eta abien, honen gainen ingo dugu beste abestiat. Amigo. Eta hemen deko tipuaz, deja. Ibilike, ordena osea, plagio bat. Hau, kasu honetan, teknikoki sampler bat esan izango, ze garai hartan honek bai analogikoki grabau egin berriro abestize. Baina, bai izan zen, gero hip-hop kulturan barruen, zelan samplerra erabiltzen zen abesti berriak sortzeko. Hau da, oinarri bat, erabili beste abesti bat itxeko. Ez da, abestia kopiatzeko, baina oinarri bera hartute, hori da. Osa, lau nota renganien abesti barri bat sortu. Hori da. Ba, gehien bat zen hori. Rapan edo hip-hopan munduan, holan sortu zen. Orduen, aurrera jokot, ze badekogu abesti honetan beste tarte bat, honen adibidea jartzeko, baina ez dakit denbora ondo gabizen. Bai. Sobra. Bueno, ipiniko dugu Rapper's Delight berriro hasieratik, eta entzungo dugu tartetxo bat. Bai? Teknikoen arpegia. Izena la leche. Adi. Pa-pa-pa-paun. Bai? Pa-paun. Pa-pa-pa-paun. Vale, orduen. Sarreratxo hau, ez dugu entzun Good Times. Abestizen, ez. Hau bai, oin hori da, gambok jotzen abien baixu lerro hori, bai, entzun dugu Good Times abestian. Baina hasierako lerro hori badukogu beste bigarren abesti batian.
Love Deluxen Here Comes That Sounds Again abestetik ateratako edata. Piniko dugu eta 22. segunduan entzun gai zengo dugu. Tartetxo, hasierako tartetxo hori. Orainik ez? Diska estu. 10. segundako, ya está? Diska estu, bai. Eta, adi, Tiridirin. Bai. Tirin. Oin. Tiridirin. Vale? Orduan. Justo ni oin bigarren adibide honekin argi ikusi dela, zelan abesti berri bat egiteko hartu da ez minimo 2. Falta izango zan topetie bongo atzetik entzuten dian bongo hiek nondik urten dian, baina momentuz... Hau da, tipo hilo de Twitter edo hori, ez? Bat abestien atzetik doizenak. Hori da, hori urrengo atal baterako txiko doz, samplerrak badeko sakontzeko asko. Bai, igual abesti berien lau sampler diferente erabiltzen dira, edo gehiago, edo abesti beretik erabilizen da sampleatzeko 1000 abesti desberdin. Horrelako kasu edeko guz. Baina hori txikot, aurrean txian beste programa baterako. Gaurkoan ja, jungo gara ja, plagioa edo kakotxen artean inspirazioaiz berroien. Hay mucho jeta. Ah, vale. Kakotxe artean inspirazioa. Ez daula onartzen, abestia plagioa da bela, eta dino, ez inspira hori indala abesti horretan, edo kasualidade izen dela, beste batekin antza eukin izena. Orduan, guazen definitzera plagiatzea zer da. Tamen dekot. Wikipediatik itxulita, gure hizkuntzara. Plagiatzea beste sortzaile baten lana, norberaena balitz bezala hartu, eta aurkestea izango litzeke. Kasu honetan, abesti baten letra, melodia edo instrumentala hartu, eta besterik gabe, abesti berri batean erabiltzea izango zen. Vale? Vale. Baina nik pizkat apurtziaren asuntu dugu, musika barri asko plagioen aldetia atozela. Bai. Osa, base... Bueno, bai eta ez. Ez da base bat, baina melodi antzeko melodietatik... Bi aukera plagio hori ekiditzeko dozenak. Vale? Edo estrategia bi. Vale. Sakondu. Adibidez, normalien oso ospetsua diesen eiten diesan abestiak, ekonomikoki kristunetekina ekie. Eta karo, bada igual oindala 40 urteko jatorrizko abesti bat antza ekona, ba enseguida artista jubilatu horiek. Bueno, bizi badie, claro. Ba aukera eki edo se la juegan un poco. Ya, pizkat hori jarriko dut eta si suenan la flauta ez da moden. Eta horrelako kasu pio badauz, baina horre bai itxiko beste programaterako eta zentrauko naz komenta duzun horretan. Ze estrategia dauzen gaur egun musika modernoan edo plagio horrek ekiditeko. Eta bi aukera nagusi tanteu duaz edo nabarmendu duaz. Bat izango zan, abesti baten atal labur bat kopiatzie, hau da, agian ez melodia guztia, baina bai melodian sarrera. Tarte bat eta estribillo aldatu. Eta maiera beste era baten bukatu. Holan ja, abesti berri bat dekozu. Goruzbari beltz. Hori da. Abesti berri bat dekozu, ez gaek jartzen dauzen baldintza horietat esan sartuko, plagio moduan onartzeko. Eta orduan ja, aia, cuidaos. Sortu musika inspira unaz, edo kasualidades antza dekie. Wow. Horrelako kasu desente dekoguz. Eta, guazen entzutera, horrelako kasu bat gertatu zena 2002ko abesti batekin. Tomatito musikarien alabak, ella bien talde bat, oso ospetsua den tomate saltza batekin, alabak, en plural, bai, hainbat izan zian da. Tomatito jaunaren alabak, ella bien talde bat, 2002an, eta esabien bitu, hartuko dugu Rappers Delight honen aserrerako estrofak, eta asmatuko dugu estribillo bat, que la va a petar pa siempre. Eta frutu izena? Eta nik uste, frutu izena, ez dut piztarik emongo, nik uste ja musika jarrite, ja, danok jakingo dune, nortu diren, eta zein dan abestize. Entzungo dugu abestia eta abestia, eta entzuten dugun bitarten azaldukot zertaz doin abestia, eta zer gertatu zen kasu honetan. Oh! Alright! Nik ez dut ezautzen hau, Ez?
oso underground. Dantzan underground. Bueno. Rumbeando. Bueno, letra dionez, daukagu Diego, San Miguel sale. Diego. Fiesta sale. Sale. Eta honi asko guztetan jakon Rapper's Delight abestia. Eta beraz, letrak dio, Diego, diskotekan egonien, abesten ebala, hau. Entzun, Aiba. Beharriz entzungo dugu. Irugarren bat. Dakit, hemen uston konturatu garela, baina nik argi deko bintzat, Diegok abesten ebana, ni uste matrai ezurra apur bat okertute. Eraman da. Ia bordu txikiten zemozan. Bere asmo ezan, abesti I say the hippie to the hippie, yeah, don't stop. The rocking on the bang boogie say up jumps, the boogie and the rhythm of the boogie the beat. You know? Ma segertatu jakon Diego gaixuai. Jaixetan, ba bueno. Entzungo dugu bai. Aurrean, bai. Perepepem. Eta Diego, ahor, Diego, pere. Tomatito en alabekin, kepan. Diego and his music band. Eta Diego, nira bestia. Diego Armando esan dituko. Hau nira bestia da. Diego. Chavale, entzun. Astereje, deja. Deje betu. Premi una agua. Hola. Y ahí baterio. Orduen, zer gertatu zen kasu honetan? Ja. Ba, Rapper's Delight. Zein da sortzaile eta zein da plagiatzaile. Rapper's Delight ten sortzaileak, Sugar Hill gangeko kuadrillak, ezaiban. Nik hau nun baita entzun dut. Baina kontuetu zen? Eta nik honen... Zeran da, artista derechueko baimena badekuaz. Oixe. Eta beste honekin kriston dirutzera azten nahiz. Ba, hasi zena flauta. Eta ez dakit, ez dut topau zein urtetan. Egon zan, egin zan... Bueno, denuntxia bien edo tramitie erama bien epaimaian gainera eramateko. Baina, 2010 bai, ja urten zan rekurtzu, Eta sententzia izan zen, ba, ZRG ezabela plagiau, esan plagio moduen onartu. Ba, aldaketa asko guntzilako, bai, erritmoan, melodian, eta ez da bielako letra dan bezala esate. Osa, Spanglish erabilita, jugada oso Spanglish erabiliabian. Claro. Oso kutri eta tristie, baina... Spanglish erabilite librau zian. Efektibua. Erabiliko abien letra originala, egongo zien, osa, ordaindu berin izango zabien, bueno, estrofa nahiko txosian, eta askotan errepikatzen dana, baina librau zian, Orduen sortzaile frustrao askontzako, ideia asko ez dago zentzako, izien leke metodo bat. Oso ona. Eta aurrerantzean ikusiko gogu zenbat euskal musikari dauzen, hain sortzaileak ez dianak. Hain lo voy a dejar. Agian, abendureko ja, Euskal Herritik desterrote gumonaz. Zertatu uste. Aparkal. Hainbeste zapatilla sartute. Ta bueno, geratu gara, vale, atxera voltako nau, zehau izen da plagioak itzeko dekogun lehenengo aukera. Horretan geratu gara. Zein izango da niretzako zilegidan bigarren aukera. Ba, artista asko kite dain moduen da, jatorrizko abestian, deretsuek edo erosi, pago bierdana, sortzaileai, eta ja besti horrekin nahi osune. Edo tarte bat hartu, edo bertxio berri bat egin, edo nahi osune. Baina ja, onartu zuia besti hori erabilio zule, egin dozun berri hori eiteko. Que no pasa nada, pagar y fuera. Egin dauen base bat hartu, eta hortik jorratu, edo eta hori da, diru asko egon musikariek permitido aldaben estrategia. Ja, sorteia txikitxe barik, ja, uste salmenta handizetan da bizen, eta diskografika asko atziendeko zan. Ez dutxea dure, edo badeki presupuesto, horrelako kasutan, edo epaimai batera junbarik onartzeko. Por ejemplo, Lola Floresek esanengo erasorik, Antonio Floresen yo dudaría, olako gauza. Token familia. Bueno, kasu horretan toke darían familia. Baina, bueno, kasu horretan bertxio badiz, esan, ez?
Karo. Zer, bagoia temporaz. Ezin dut azken bat ipini? Bai. Bale. Bueno, ASRG honen bertsio bat entzuteko. Bertsioan badakigu aldugula aldatu, bertsioan badau, ez dakit, ni uste artista bakoitzak enbirko egan azala bere, ez dakit, bere toke hori emon, bertsio horri, ez tal cual bertsio nago eta moldatu, ez? Bere estilora edo... Abesti baten moldaketa atein, eta nik ekarri dutzu edan moldaketa da, Eric Pop DJ-an eskuti da, Eric Pop Kataluniako dantzari, musikari, ekoizle eta DJ-a da, esan bezala. Eta oin dela gitxatara dau, ASRG Remix izenekua. Jesus Maria, benetan? Bai, itzela. Nik Instagramen jarraitzo tipua eta badauz hainbat, bertako hainbat dantzari, hasi dela besti horrekin, gauza gehien. Sartut, agian deno entzulin guztuko ez da izango, baina buelta bat emodo txabestizei eta, bai. Nik aldera bat amaitzeko, errekal. Bertsionatziek, bertsionetan dauen jentiek dirue ordaintzen daube bai. Segun. Vale. Hori beste egun baten kontago Trampa. Hori da, hori aurrean txin. Segun zein dan zure plataforma, zure, ez dakit, diru sarrera aldetik ze... Eta jarraipena, bai. Jarraipena eta nola hartzen da. Hori aurrean txin landuko dugu, bertsioen atalian. Eta bueno, nik uste denboraz asko pasona zela. Esperonean laburra behitxie, baina entzulientzako argi iratu da, ezta? Espero deigun baiet. Bestelan, hori. Zalantzari badau, sare sozialetan aipatu, eta... Beraz, ni aldetik placerroa dizen da lehenengo saio hau denboraz txartu ibilizena. Eta hurrengorako, ja badakit, 3-4 horri aldez, 2 terdin, ja, nahiko daukatala, programaz aurrera egiteko. Beraz, Eric Popen ASRG Remixen tartetxo batekin utxiko dutzugu, eta bueno, urrengor arte. Espero sarri jabe torti errekal. Ale ba. Aupai. Con la luna en las pupilas y su traje aguamarina van restos de contrabando. Y donde más no cabe un alma y se vende a darse caña poseído por el ritmo ragatanga. El DJ que lo conoce toca el himno de las 12 para Diego, la canción más deseada. Y la baila, y la goza, y la canta. Eta, bueno, Jon Rekaren ikuspuntu eta pase da hemen berak emoneko ikasgai honen ostien bagatoz gu ona eta hemen zer dakargu azkeneko gure tartetxue eta betiko lezein da gure tartetxue Laixinger gure lehiaketa badakizue, astero lehiaketa tekarten dugule oier pizkat despatxau gendun gure lehiaketatik igual etorriko da bueltan ikusiko gu bai, eske ja ahots kordak pizkat mintzen hasi jok esan berap hori ez dugu oin artea
Aitortu, baina, bueno, hori pasa zan. Eskerrak emotxuz bere esfortzu gaitik. Hori da. Eta, bueno, bakizue, oin arteko moduen, lehenengo hastien, Cristina Martara zipeniko duen kantuen, eta, bueno, egon ziren, parte hartzaile batzuk, eta bar, eta, bueno, horri ziren asmatzen eta ez asmatzen, guztok izenak asmatu abela, eta pasan hastien beste erronko alduzitu zen duen, nik ezin izena baden zuen artera etorre, bakizu, lana lata ez tala, beti ezin da ona egerturatu, baina aste honetan beste erronka bat dekogu, eta honen esango da zuzenien, aste honetako erronka hori entzutie, tekniko kespadeko beste arazorik, martxan ipinko gu. Ander, igual, eurreko asteko erronkien erantzune entzungo gu? Lehenengo eta behin? Nik erontzi baino, rekordokonak ezin zan kantinu, ez da? Hoxe, bale, ez du ondo ulertu. Bai, hori da. Hori ba, nire ino zein izendan aste honetako erronka, gero erantzune. Apateniko. Aldozu. Por ahí, lo bien que te sienta estar lejos de mí. Me pediste tiempo, condena que ya cumplí. No ha cambiado nada, ya decido yo por ti. Aunque cada 2 días me acuerde de tus pecas, agarrar esta cuerda me queman las muñecas. No pienso ser tu espía ni tu mejor amiga. Quiero que ames libre, aunque sea sinmigo. Hay que soltar con fuerza, dejar que llueva mares, llenarnos la cabeza de pájaros de Portugales. Solo de imaginarte me entran los 1000 temblores, pero no tengo el cuerpo pa' mendigar amores, pero no tengo el cuerpo pa' mendigar amores. Eta hoi izen da pasan hasteko erronka, zuek asmatu behar izen duzuen erronka, badakigu ez dala oso erreza izan, baina aitortu behar dugu, danok ezagutzen dugun abeslari badala. Bai, Zemat aldiz, plaza txiki handi eta esain handizetan entzun dugun abotz batala, ez? Bai, askok espada beha zertau, entzuten da benien nordan, esango da, ai, balalei. Ai, bate dios, honek urrin aio dielakoen, baina eskarain urrin joen, guk beti jente ezagun ipiniko gu, urbilekue, danok ezagutzen dugun. Eta, ustot, badala ordu jakiteko nortan, ez? Zein den abeslari famatu hau, benetan ikusten da, ondo abesten dagoela, eta musikan aritzen dala bera. Gitarra eta guzti bilik. Gitarra eta guzti ganera, ez? Zelako dedikazioaz eta maitasuna bialduzko audizio hau. Eta, bueno, berak bialduteko beste audizio bat ipiniko gu martxan, jakin dizuen, nortan gure Laixingerreko abeslari eskutu. Haupa, Leizier irratiko entzuliek. Antzane Urianaz eta Mr. Kilimbon zimigo abesti kantau dut. Ondo bizi, agur! Aintzane izen da. Aintzane, luartzeko abeslari dan, Aintzane! Zema biderrentzun duen plazan, bai Zorotako plazan eta bai beste nire plazatan. Bakizako plazan, Samarko plazan, Nik aintzarik ez dut zetartu. Aintzarik. Uau! Aintzarik ez dut zetartu, baina badakigu, askok ez duzu asertau. Baina batematzuk asertu dabe, eta parte hartzaile gorre gondie. Men, pototxuen badekuz papeleta. Hori da, eta sosketarako hemen gure zera preparetan da bizien artien. Gogoratuko dugu, birgogoratuko dugu hemen zelan parte hartu aldan. Bakizu ez, zare sozialetan parte hartu aldozuela, zuen erantzun emonaz. Bai Facebooken, Twitterren, Instagramen, TikTok esteko gu, baina bueno, kontuz bizarretzi igual martxan jarriko gu. Bueno, bizum ez bialdea lozu guru zuen beste, eta guru zuen dana, eta beste aldetik horteko gure WhatsAppa, gure telefono zemakiz, 654-0 barri esango hot, 654-0 parte hartu betiko oin arte induzuen moduen, eta parte hartu duzuen artien,
sosketa eta eskuinu sentie, hemendeko gure errekal jake barrizetan, sartuko da eskue bere hotzaran. Urrengo hastien, egingo dugun... Hori da, datorren hastien izango da azkenengo zaiu, orduen datorren hastien jaingo da sosketa nagusize, eta sarille hori da, barrido birgo horatuko dugu, Olaso eta Txutxok euren artien dekien asoziazinu, aragizek eta bertan hasten da beztxalak, bertoko okelie, kilometro zero, eta eurei esker, eureke helaraziteko aragi sorta izango da, bertan txuleta, gixeteko okela, tofua, fermentagoa, ez da? Bai, hori da, eske filete doñate, baina xerra, primerako xerra, bigarren mailako xerra, eta danak egongo divertan. Eta, bueno, sosketan bikogu. Ia nok lortzen dauen, txartel bikoitza, datorren asteko, sosketa horretarako. Ojo, Epa, rekal, epa. Bestiona da lanea, olako tartirako, A ver. Ian ordan bera. Hemen, arreiduraz betita danok. Izaro! Haupa, Izaro! Azte honetan, txartel bikoitza lortuko dagoena datorren asteko sosketa erraldoi eta potolo horretarako, Olatxuk eskinitako aragi sorta hori irabazteko sosketarako. Eta horrez gain, sosketan toketan danien, zein da sarize? Gure sarize? Sarik handiena. Gure deitxue, eta ia, zuzenien gugaz batera batu aldan, hemen gugaiz Izarori zuzenien deitzen. Eurreko hastien zuzenien egon zan geu entzuten, igual gaur begongo da. Bate daki. Ontxe ikusiko. Baki batzerapen puntu txiki bat dekola. Ikusiko. Delay. What you want to gain? I want back to dust. Baeko toke bat baite, A ver este horrega daiko. Zaro. A ver. Bai. Gabon, Izaro. Gabon, soy Jonak, Izaro. Lortuzu. Datorren asteko sosketarako boleto bikoitza. Hori da. Toma, eskerrik asko. Toma, nik espero neman saria, ja. Urrengo asterako sosketan egongo da. Beste gure aserta da ben. Zelan aserta dana moduen egongo da, baina bera, zu, Izaro, boleto dobliaz. Bai. Boleto bikoitza. Bai, superrondo. Zuzenin egon zela entzuten? Ez, gaurrez. Justo! Gaur sorpresa erundu zor. Ez que txibatazo bat eukin dugu, pasan hastien zuzenin egon zinela entzuten. Baina, bueno. Bai. Bueno, oin badeko zu, bitxarre edo etzi edo aldosuni entzuteko, horrengo da entzun gai. Hori da, bai, falta barik. Badakizu, hemen datorren hastien sosketatuko da Olatxuk emondako aragi sortarako, sosketako dekozu boleto bikoitza dekuko zu. Eta bueno, eskerrik asko parte hartziarren, beti zauzor, eikin duguzen lehiaketa guztietan. Placer bat, beti, Sos, ya te digo. Bai, zuei eskerra, jarraitu lan, kristolan eiken duzu eta oso ondo, animo, talde. Zuek egin da zuek guk hau lana gustora ikie, eta, bueno, ia tranazien suerti dekozun, boleto bilek hor botako baso txure, eta ia aragi sorta hori etxera uteko aukeri dekozun. Perfecto, eskerrik asko. Venga, Izaro, tranazter arte. Venga. Agur. Jo, zelako maja. Zuzenin hartu gaitu. Beti izin da. Bai. Ez dugu oso entzuna zikera baten horremana. Ez gaur erroi hori biligara, baina, bueno. Baina, bueno, eskerrik asko hartzi, arren hori atento gotian telefonora, ze batzuk hor despistao, parte hartzen dago, baina gero ez da deiz hartu gure, lotzatu dut jendia. Ez dakiu ze, jerrekal, igual... Ni uste, izango dala ez dekila telefonu gordeta, eta esango da, Vodafone edo orantxe edo alako baten bat izango da, eta paso. Gukain keiteko bilurre igual. Claro. Ni komendatze hotzuet, telefono gordetzie. Bai. Hori da. Eta argi ikitxie, bariku gaba inguru honetan, deitzen batzu hori da, ez tala spam bat. Garela gu. Ez da spam izango, karo. Hori da. Da gorde ditzien gure entzuliek telefono gorde ditzien botella, zu barriro berrekan esan dekozu. Hortxe dau. Ondo da hori. Bai, bota bilurri. Sei bos lau, 0 iru zazpi, behatzi, lau. Wow, venga, barrido. Ez totzen nahi mondin por. 6 bos lau, iru, 0. Ez 0 iru zazpi, behatzi, lau.
Barrido. 6-5-0-3-7 lau. Bai, venga. Horre balitxo dau. Eta horrez gain barrio aipatu biago, gure sare sozialetan martxan gauzela, bai Laixiar irratia, WordPress gure web orrialdien be bai, parte hartu aldo zuela, hor be zuen iruzkine jarri aldo zuela, zuen emaitza, Facebooken, Instagramen, Twitterren, eta esan dugu nun parte hartu aldo zuen, esan dugu zeinen zarilla, baina, bueno, datorren asterako, beste erronka bat gu luzetu bihar dugu, ez? Ojo! Sordan moduen eta merezidan moduen, guk beste erronkatxu bat ipini dugu hemen, eta tekniko gure da hoenien, aste honetako erronkatxue. Wow. Idea bat. Adiós, reina mía. Josu Esposito. Zengo eta Laixa retu getorri, Jesus. Mikel Aboa, ezen gotera. Mikel Urdangarin. Vale, Mikel, la cosa. Adiós, reina mía, parece que marcho de aquí. Mi barrio, mi calle, se quedan sin mí. Sirenas y disparos, sin voz y sin dolor. Adiós, reina mía, ya no pinto nada aquí. Mi vida ruleta que da vueltas. Tran. Control. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, no me olvidaré de ti. Cuando me marche, reina mía, no me olvidaré de ti. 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 Ojo, Eta argi dagoena ba, gube zutaz eskadela astuko. Jesus Maria, hori da, empeño hori dago, gue hori benetan de Dios, sakon, barrenetik kantako kanti, eskorbuton kanta bat, baina, jo. Akapela, eta bateria bera egin da guzti, Jo, ni pentsatan eskorbuto zala, baina de repente aipate Dios, Jesus Maria, eta jos, zer kantakera. Ez dakit nik, pistarik emon bierdan, edo ez dan emon bier, o zer? Nik eneuken mango. Ez. Nik susmo bat badeken ordan. Vale. Ni baite. Nik ustot jende asko gukin aldabela susmoen ordan. Bueno, pista bat emon aldago. Venga, bai. Gertuko da. Isorreta herriko da. Abeslari da. Iruduez. Bai. Bai, ja. Abeslari eta musiku, Neiko pista uste dala, Neiko pista dala. Aurreko ez dugu zemon, ikusi da, jente batzuk despista bibiliera, ez da bela asmatzeko zerikokin, baina, oin gontan, gertukue, isorretakue, abeslarize, musikarize. Da, seguruenik gehitzenok entzun dugu abesten... Bai? Zuzenien. Gaur bai, zuzenien entzun dugu. Uztot ez da bela merezi barri dupintxerik, eta, hau izin da, aste honetako erronka, badakizue! Barrido bezango, sare sozialetan parte hartu, Instagram, Facebook, Twitter, eta gure WhatsApp zenbaki zen bai, 6-5-0-7-0-7-lau, 6-5-0-7-0-7-lau, berritzen zante dut beti, eta esango gometik aurrera beti bai, eta horrez gain, badakizue, Laixia irratia WordPress, esan da, gure web horri aldien, zuek ipini Laixia irratia, eta horra gertzen da... Directamente, zuek sartu gure horri aldera, benetan hor merezia belako, YouTubeetik baina hortik entzuten bazue beti askoz bebeto, entzun hortik eta iruzkinek, zuen erantzunek, dana alako ipini, eta, parte hartu, bakizue sari itzelako gule, olatxuk emondako aragi sorta bat datorren hastien soskatuko dana, eta, amaitzen jumiko gu. Hau izan da, azte honek emonda buena, Leixi hartzen bigarren denboraldiko hirugarren saioek emonda buena, zelan ikusi zu gaurko hau. Ondo. Sakona. Egonda. Zer esan, Nik ustot ez dila aspertuko gero entzuliek saio entzuten. Ni pez, ez que benetan, azkenien igual, bakiuz matiz asko hobetu aldiela. Azken orduko, bakizu ez, ostirala da, lan egin dugu gauza asko batzen di hemen, baina guk gure interesa, gure humorie, gure dana ipinen dugu zemen martxan. Eta hau da, emon da buena. Ondo esan da, Ander. Ondo esan da, ez? Abadi emondot. Benetan, abadi emondot, eta joder, Dios, triste sentidunaz, ni normalien beti pelotere goten azor. Gulego, guri kalten gozko, Bai, eta, badakizuen ez oin hemen abadetxien kontzertua dekogu, eta pixkat asuntu zarratzen junbiogu.
Beraz, laixia errentzule, eskerrik asko horregotiarren, bai zuzenien, eta zuzenien espada edozien plataformatan, bai YouTubeetik, Instagram, zein gure sare sozialetan, eta bar, eta me mikrofon hartzen teniko. Eta gora San Miguelak. Gora San Miguelak azten dela. Gora ez San Miguelak edo, San Miguelak edo. Hori da, urbildu gure plazara, urbildu gure ekitalitzitara, menetan merezi dau. Lehen aipatu dugu, hemen asuntuek, gitarra bat aipatu dugu, eta, bueno, pixkat gehitzeko azken puntuko ordu bat, gonbidapetan nola lortu, ez? Berez, iraiako geta bizen, azte azkenien zuzeneko horretan hartu birzien gonbidapenak, esan bihor dugu, aipatu ez dugun, urrengo azien egonan Perritxe eta Porrotx eta Marimototxeko ikuskizune ikusteko, sarreak agortu diela, baina bestitan ondio leku badau, eta gure bauzue, email bitartez, aikiesamigela@hotmail.comen hartu aldo zuzela imitazinuek, edo bestela, aforu bete espada, egunin bertan argitu, plazara edo ekitaldi hori ospatzen da lekure, eta euko zuela nun apuntau. Vale, oin ulertu. Oin ulertu zu? Claro, oin ulertu tau. Osa, udazken kulturala dala San Miguelko jaiak ezi pintxearren, ez? Ahí va. Es que va, Kizu. El que hizo la ley hizo la trampa. Beraz, udazken kultural moduen edo dana moduen, bizi jaizek, bizi San Miguelak, zauzen lekuen zauzela, etxin espazauz, etxetik kanpora pasauz edo, zauzen lekuen zauzela, bizi San Miguel merezi dauelako, bizi laixia erratia gu hemen astero egongo delako, datorren astien behemen egongo gara, así que laixia errentzule, eskerrik asko erregotiarren, mozu handi bat, eta datorren astera arte.